Ni ez nagolako gaietan ohituta, bueno, deitu diat etortzeko, eta ingo dut aldetena. Bueno, nik ez ditut ekarri Joxane bezalako argazki politiak, baina, bueno, aurkezpen egiteko marrazki batzuk erabili ditut, eta lapurtu ditudanez, aipatuko dut. Asisko Ormeneta eta Matxini Irigoyenen komiki batetik atze ditut, eta hartzaile munduari buruz, eta nik uste hemen egindan komiki liburu interesgarrietaikoa. Alba duzue, irakurri, topikoetatik eta pixkat alde egiten du, eta interesgarria da. Bueno, ni Oiartzungo baserri txiki batekoa naiz, hartalde txiki badakat, Aiako herri inguruan ibiltzen ditut, eta, bueno, nik nire realitatea kontatuko dut. Gabriel Arestik esaten zuen bezala, beak ere bazun bere egia, bankero jaunarenak bezain beste edo gehiago balio dut zuena. Eta nik ere esango nuken, neriak edozein teknikariarenak bezain beste balio duela niretzat. Gero ikusiko da. Bueno, hartzaintzaren inguruan ez da berdina Aiako harrian edo Oiartzunen bizi den hartzaintza, Aralarren bizi dena, Iratin bizi dena. Ez dago eredu bat Bastaluzitan berdin funtzionatzen duena. Ez da berdina Iratin egiten dena, edo bardeetara jaisten diren hartzain trasumanteak, haragitako ardiak, eta bueno, horregatik nik kontatuko dut, nik bizi dudana eta inguruan bizi dudana. Bueno, hitzaldi hau prestatzeko etxean esaten ziate, baina zertaz hitzein behar duzu? Putretaz, eta, no, putretaz hitzein dut. Eta zertaz, zein da arazoa? Ez dakit. Zer da, gehiegi daude, gutxiegi daude, eraso egiten dute, zein da arazoa? Bueno, badirudi, oain arte aipatu zuten, eta sarraski jaleak asko ugaritu direla. Azkeneko urteetan datuak eman dituzue, asko ugaritu dela. Nik badut osaba bat, 85 urte edo baditu, eta beti izan du da hartzai, oraindik ere bada, Aiako harrian, ardiak eduki ditu gailurretan, txurrumurru, erroilbide, eta beti berak, orain dela 70 urte, ezautu ditu putrein kabiak, txurrumurru txikin, eta lehengoan beha egin izketan esaten nion, zer bade, orain gari batean baino gehiago? Eta beha esaten zuen, ez. Beti izan du dira hemen, putre kantitate berdintxua. Beak ez zituen zenbatuko kabiak, baina bere ustean ez da alako gorakarea darik izan du. Hemendik ezautzen bauzu Aiako harria, lerro zuzenean, 10-13 bat kilometro egongo dira putren kabietara. Gero hango putreak izango dira segurazki 10ko balkoitan eta agertzen direnak. Bueno, zergatik ugaritu dien, nik uste lehen Ikerrek aipatu du naturarekiko harremana aldatu dela. Baserritar, kaletar, eiztari guztien harremana aldatu da. Lehen eizatu iten zien, osabak berak eizatu edo enkargatu izan dizkiote putreak jeistea. Garai batean Aiako harriko errepidea militarrak eta egin zuten, eta haiek aginduta edo putreak jetxi izan du ditu, menditik. Bueno, orain kontu hori bukatu da. Gero, ugaritzea esplikatzeko, aipatu duzu, janlekuak. Nik uste funtsezko kontua izan du dela, janleku horiek ezartzea. Halere, janlekuak ez dira izan du hemen Oiartzun inguruan eta egon dudan ohitura. Gehiago izan du dira, kanpoan, aparroan eta horietan izan du dela. Hemen baserritar bakoitzak animalia hiltzen zitzaionean eta hiltzen zaionean, mendira eraman izan du, mendian utzi eta putreek garbitzen zuten bertatik. Gehiago, abeltzaintza intensiboarekin zerikusia dakan praktika bada, janlekuena. Gero, janlekuak debekatzeak zer ekarri du hartzainentzako, jendearentzako. Animaliak mendira botatzen jarraitzen da, baina ez dira botatzen, debekatu dagoenez ez dira botatzen nun nahi. Ez dira botatzen putreek biltzeko tokietara. Askotan botatzen dira zokoetara. Zergatik botatzen da zokoetara?
botatzen da errepide bazterretan, sasitartea, zulotara, azokotara, eta horrek erakusten du zerbait txarra egiten ari zarenaren kontzientzia. Nik auzoan ezautzen ditut, eta ze tokitan botatzen dituzten badakit, eta jakin nuke ardi bakoitza zeina dan. Baina, zokoetara botatze horrek kontzientzia bat adierazten du gaizki egiten ari denaren. Zergatik botatzen da bertara? Kostu ekonomikoagatik. 9 bat euro kostatzen da 1 kilotik berako animali bat bidaltzea, 30 euro 1 kilo baino gehiago baldin baditu. Nik ez dut hartzain aberatxik ezautzen. Ez dira ardi bat umatzen ari dela arazoak baldin baditu, ez zaio albaitariari deitzen, kostuagatik. Ardia hiltzen bada, ez zaio deitzen kamioiari, kostuagatik. Beste arrazoi bada, erosotasuna. Erosoagoa da, ardi hartu, kotxean sartu, mendira eraman, eta bertan utzi. Batez ere, asteburu bada, telefonoz deitzen baduzu, kamioiak ezin badu etorri, asteburu guztia etxe ingurun ardi hura usteltzen dakazunean. Eta gero, lotxa aipatzen dut hor, hartzainen mundua oso mundu bitxia eta itxia da, oso ezaugarri psikologiko, soziologiko eta antropologiko bereziak ditu. Askotan esaten dena, baina gehiago da gordetzen dena, izkutuan gordetzen dena. Galdera topikoa, zenbat ardi dituzu, zenbat hiltzaizkizu, albada ez dare. Eta gero prestigio kontuare badago beste hartzainen inguruan. Gaurra alakoari larre motxe hiltza jo ardila. Hori ez da ondo ikusia. Eta albada, izkutuan gordetzen da, eta punto. Zure kontu bat gelditzen da, eta hortan uzten da. Janlekua debekatzeak ekarri du abeltzaina hildako animalien kudeaketaren arduradun bihurtzea. Orain arte, nekazal administrazioaren joera aldatzen ari da. Orain arte, nekazari bat nekazal bulegora joaten bazen, joan zitekeen aholku eske, laguntza eske, eta ematen zitzaion altzen neurrian. Orain, administrazioa gero eta gehiago ari da tramiteak egiteko leihatila bat bihurtzen. Orain, abeltzainaren ardurak dira, txian dauzkazun ardien altak eta bajak adieraztea, nun dauzkazun adieraztea, iaia txirrindularien moduan. Nun zauden eta zer egiten ari zaren esplikatu behar duzu. Zure ardiak nun dauden eta nola daudena esplikatu behar duzu une oro. Derrigorrezkoa da, abeltzainarentzako ustialekoaren kuadernoa betetzea, zenbat ardi dituzun, zenbat hiltzaizkizun, simaurrekin zer egiten duzun. Kontrola oso estrikto da. Ustiapenaren osasun eta animalien ongizante programa ere bete beharrekoa da. Gero eta tramite gehiago dira, gero eta gauza gehiago egin behar dira, eta guztiak abeltzainaren ardura dira. Nekazal bulegoa dago, baina arraik zango izu, hau ez duzu ondo bete, eta diru laguntzak daude baldintzatuta bete behar horiek ongi betetzera. Ez behituzu ongi betetzen, diru laguntzak entzeko arriskoa dakazu. Kontrolak, inspekzioak, edozein momentutan joan litezke uziko vampiroak bezala zure etxera, eta galdetu nun daude zure ardiak. Eta halako ardia nun dago. Zuk beti dakazu aukera, esateko ardiak direnez, mendian dago, mendian hiltzait, ez dakit nun dagoen, orain arte pixka lasai zegoen asuntua eta pixka bat bidezidurra bilatu ziteken. Baina ataka hori ere gero eta estuago dijoa abeltzainarentzako. Putreen erasoak. Benetako alda arazoa. Lehen aipatu zute, komunikabideetan gero eta gehiago agertzen dira. Baina komunikabideetan agertze hori pixka bat teleberrietako joeraren adierazle ere bada. Oso albiste arloteak emate dituzte teleberrietan. Izurdeak agertu diela Pasaiako badian.
ez da gauza berria, oso ohikoa da. 10 kiloko zanputza bilatu dutela basoan. Bueno, putrea dagoela 10ko balkoi batean. Bueno, ez dakit. Badira albisteak, teleberri batean emateko moduko albisteak dira. Askotan putreen erasotzat ematen ditugunak, beste zerbaiten ondorio dira. Putreak ardi bat jaten duenean, gero ezin dugu jakin ze gertatu zaion ardi hori. Edo zakurrek erasotu duten, edo otsoek erasotu duten, edo zer pasatu zaion. Mendietan, benetako arazoa, artzainentzako benetako arazoa, ez dira putreak, ez dira otsoak, dira zakurrak. Eta kaletarren zakurrak batez ere. Horiek eragiten dituzte hildako gehienak. Behintzat, gure herrian. Aiako harria ezautzen baduzue, ni ja ez ditut goiko gailurtea eramaten, urtero, 5-6 ardi amiltzen zizkidatelako. Entzeinek abiltzen zituen, mendira juten zen kaletarrak. Zakurrakin, bere borondateon guztiarekin, esaten zaio mendia guztion ondarea dala, natura gozatu beharra dagola, eta mendira joaten da, bere semearekin, edo bere zakurrarekin. Edo esaten du, mendia guztiona da, esaten zu, zaindu zazu zakur hori. Mendia guztiona da. Ez da zer egiten ari, jolasten ari da. Jolasten ari da zakurra, ardi ez da jolasten ari. Benetako arazoa zakurrak dira, baina hori ez dute albistegietan aipatzen. Politagoa da, erresiagoa da, putren erasoak aipatzea, eta ikusgarriago gelditzen da. Eta gaina ez dio eragiten kaletarraren kontzientziari. Gero hartzainen kexa logikoa ere bada, ikusten duenean, zen egia da putreek akabatzen dituztela ardiak. Ardi bat gelditzen bada saretarte batin, edo landaketa baten saretartean burua sartu, askotan sartu dute, sareak eukitzen ditu olako zuloak, alde batetik burua sartu, bestetik atera, eta zepoan gelditzen da harrapatuta. Ardia harrapatuta dagola, putreek akabatzen dute. Putreek ardiak eta behiak jateko modua ezautzen bauzue, beti jaten du naturatik hasita, atzetik hasten zaio, jozkaka, eta handik jaten du. Ardia libre badago, bizirik badago, indartsu baldin badago, buelta eman eta sekula ezin du harrapatu putreak. Baina ardian 1000 egoera izan ditzazke, leheno Joseanek aipatu duen bezala, ernai dolako, tripaundituta dagolako, baldartuta dagolako, edo hilea lartartean trabatuta gelditu zaiolako, altxa ezinik gelditzea. Kasu horietan, putreak akabatu dezake. Hartzainak ikusten duenean, kasua esaten dugu, hauxe edo genuen ba, eta kexa adierazten du, eta kexa adieraztea hori logikoa eta naturala da. Gero, asko aipatu duzue, eta jende hartzain askoek aipatzen dutena da, putreek duten gosea. Edo zein momentutan, hazienda bat hiltzen zaizu mendian, eta putre pila jaisten zaizkizu. Eta ordu betean edo 2 ordutan dena putrez beteta dago. Eta hori gosearen adierazle zat jotzen du jendeak. Bueno, etorkizunean nahiko bazka izango alda mendietan. Aipatu zute, janlekutako asuntoa aparte utzita, mendietan janari natural nahiko izango alda. Egokituko aldiren populazioak benetan dauden baliabidetara, beltzantza estentsiboak eskaintzen ditun baliabidetara. Izango alda nahikoa. Hazienda kopurua mantenduko alda mendietan. Bueno, hazienda kopurua asko igo da azkeneko urtetan. Europar Batasunaren sartzarekin batera ezarri ziren diru laguntzak zirela. Aurrena ezarri zituzten diru laguntzak buruko, ardi bakoitzeko oinbesteko diru bat, kupoa deitu zitzaiona, eta jendeak kupoak eskuratu ala, jun izan du da, hartaldeak handituz, abere gehiago jarriz, mendira eramanez, eta horrela asko azitu da kopurua.
hemen ditut gaindegiak egindako datu batuketa bat. Dia 2006ko zensuaren bateratzearenak, ez da oso ondo ikusten dan. Aztertutako epealdian, 82tik 89 gora egin du ardi-ama kopuruak 153. Hori kopuru handia da. 153 azitzea 17 urtetan. Zer gertatzen da? Gainbera hasita dagoela. Leheno diru laguntzak zeuden bezala, oain diru laguntza sistema aldatzen hasita dago. Kupoa zenetik, ordainketa bakarrera pasazan, leheno pagatzen bazan 100 ardi baldin baituzu, oinbesteko diru bat. 2002 eta 2003 urtean abeltzain bakoitzak jasotzen zuen diruaren zenbatze bat intzun, media bat egintzan, eta diru hori ziurtatu zitzaion ordainketa bakarra deitu zen diru laguntza baten bitartez. Urteen buruan, abeltzain bakoitzak ordainketa bakarra hori jasotzeko mantendu behar zituen bere haziendako purua. Gero etorria desakoplamendua deitu zitzaiona. Diru laguntza hori jasotzeko ez ziren eduki behar ardi horiek. Nahikoa zuk eskubide hori zeneukan, eta nahiko zenuen eskubide horrekin diru laguntza jasotzeko. Eta orain, ez dakigu zer pasatuko den, diru laguntza sistema guztia aldatzera dijoa, batasuneko nekazal politika aldaketarekin eta dena aldatzera doa. Badirudi ingurumen irizpideak ezarriko direla, diru laguntzak emateko, eta oraindik ez dakigu zer gertatuko den. Eta sektorearen zahartzea eta krisi ekonomiko kronikoari buruz, ze esango denek ezautzen duzu egoera. Badirudi, ez dut esango amaitzeko bidean den ofizio badenik, baina asko jaisten ari dela. Gero etorkizuna nahiko bazka izango den jakiteko, aztertu beharko dugu zenbat hilot sortuko diren. Diru laguntza sistema, krisi ekonomikoak, kudeak eta planak, eta barrek ekarri dute sektorearen profesionaltze bat. Gero hartzantza munduan ere ikusten ari da gaztagintzarako profesionalizazio bat eta espezializazio bat. Horrek ekarri du instalazio modernoak egin dira, artegi handiak, gaztategiak, guztiak egin dira haranean, behean, eta inbertsio ekonomiko handiarekin. Orduan hartzainak errentagarritasun bat atera nahi badio inbertsio horiei, saiatu behar du bere ekoizpena artegiaren inguruan, gaztandegiaren inguruan egitera. Honek, mendiko egonaldiak laburtze ekarri du. Saiatzen da hartzaina, mendire goberbaitu ardiak, jada antzututa igotzea. Horrek suposatzen du, mendire igotzen den ardiak hiltzeko arrisku gutxiago dakada, zeren errapeko minak eta gainontzeko gaitzak gehiago harrapatzen ditu esnea ematen ari den garaian. Beti antzu delarik ere errexiago pasatzen du udara. Gero gazteagintzak ekarri du ere, gazta hona egin nahi baldin bada, esnearen kalitatea ere hobea izatea. Horrek ekarri du osasun kontrol gehiago ardiaren gainean. Kezka handiagoa, ardia behar den bezala egotea, hartaldea osasuntxu egotea, horrek ekartzen du mendian animali gutxiago hiltzea, urtetik urtera. Josean ege ipatu duen bezala, aralarren oso gutxi hiltzen dira, udaren, oso gutxi. Gero, hiltzen dian animali horiek, sarraski jailen eskura egongo dira, beste galdera zea bat. Hilkortasun handiena ardiena umatze garaian da. Beti daude arazoak, beti gertatzen zaio zerbait ardieri,
gaur bertan, ni etxean umatzeak ditut orain, aste honetan, eta honea etorri aurretik, ardi bat atzo bertan umatzen hasi, eta umea bota ezinik. Eta azkenin ume bat hilik atera diot, eta bestea bizirik gelditu da. Baina hemen nagoen bitartean, ardi hura seguraski etxea juteko hile egongo zen. Eta horrelako kasoak eguneroko kasoak dira. Garai batean, animaliak beranduago umatzen ziren, saiatzen zen arkumea San Josetarako izatea. Gaur egun, arkumea aldala egu berritarako izaten da. Zergatik, ardiei ematen zaie pentsu gehiago, esnea nahi delako, gazta egin nahi delako, lehen etzenoin espezialdua esnetarako. Orain, pentsu ematean ondorioz, osasuntsuago, indartsuago dago udaran ardia, lehenagotik ateatzen da arkara, eta azaro hasieran umatzea gertatzen dira. Lehen umatze horiek izaten ziren otsaila aldean. Oain San Josetan, inorrek ez du arkumerik nahi, San Jose ja ez da jai, eta arkumea sobra. Orduan, jotzen da aldala egu berritarako arkumea jaio, arkumea saltzera, azaroan jaio. Zer gertatzen da? Garai batean, ardien zikloa naturalagoa zen. Fotoperiodarekin batera ateratzen zen arkara, udarako bazka indartsuarekin indartzen zen ardia, fotoperiodarekin ateratzen zen arkara, eta gelditzen zen ernai umatzeko urtarrila otsaila aldean. Kasualidadea, nik ez dakit gehiegi putrei buruz, uste dut hori dela putraren txitoa jaiotzeko garaiare bai. Orain, putraren txitoa jaiotzen deneako, ardien hilkortasun handiena pasia dago. 2 hilabete aurretik. Bueno, hemen dakazue, datuak hauek dira L da latxa elkartea, hobekuntza genetiko elkartea. Hemen ikuste duzue, umatze datak, 2003-2004an urtarrilaen 2 zen bataz besteko data. Iazkoa abenduaren 25. 10 urtetan, 7 egun egin du atzera. Aurrera esan edut. Eta hori joera konstante bada. Suposatzen du, esan duguna, txitoentzako eta txitoa jaiotzen den garaian, ez dela ardi hilik izango mendian. Bueno, beste gai bat, neguko hilabetetan animaliak menditatik erretiratu behar da. Garai batean, mendian uzten ziren animaliak urte guztian, etzen horren besteko, esan dugu, profesionalizaziorik ere etzegoen, uzten zan behorrak edo ardiak mendian, eta bizitzen bazan bien, sinotan bien. Eta neguan mendian dagoen animaliak beti da gailtzeko arrisko handia. Hemen dakazue, Oiartzungo larren ordenantza, eta hemen adierazten du. Ardi eta behientzat, larre garaiak mendien hauek izango dira. Ardi eta behientzat maiatzaren hasieratik azararen bukaera arte. Esan nahi du, abendua, urtarrila eta otsaila ezin duela animalik egon mendian. Horrekin ere nahiko polemika izan duzan Oiartzunen eta beste tokietan zenbait behortzainek nahi dituztelako urte guztian behorrak mendian. Erabak izan, mendietatik behorrak erretiratzea, mendiaren osasunarengatik, eta gero maiatzean mendia igotzen ziren artzainek ere zerbait jateko izan zezaten. Gero, 3. puntua, mendien egoera. Hemen jarri dut, mendiak zikinak daude. Hori badakit zuentzako, askorentzako provokazioa dela. Esaten nahi naiz mendiak, ez naiz esaten basoak, baso eta zaritu zarete. Mendiak zikinak daude. Edozein hartzaina esaten badia zute, mendiak zikinak daude. Lehen garai batean suarekin pasatzen. Minutu bat bai. Lehen suarekin garbitzen ziren. Jarri izkizuet argazkiak, gure mendian argazkiak, hau da, ez da ikusten den. Hau izango, ez da ikusten. Hau izango litzateke Aiako harria. Men.
Hau da, 1954ko argazkia, eta hau da 2012ko argazkia. Hemen ikusten dena da, basoa delian. Garai batean ez zegoen horrelako basorik. Orduan, sastrakak, larreak berritzen ziren suaren bitartez. Iparraldean, Ikerrek igual kontatuko du, baina sua erabiltzen jarraitzen da. Gipuzkoan debekatua dago. Eta horre ere teknikariek ere bere egia dakaten, nik nirea dakaten bezala. Eta garai batean guzti hauek iratzetokiak, baserritarrak erabiltzen zituzten iratzetokiak ziren, gailur guzti hauek. Orain dena sastrakak hartu dago. Leheno iratzea biltzen zen, inaukina biltzen zen, azpitarako, baina hori aktibitate marginala bihurtzen ari da. Zenbait artegia handietan eta parrilla gero eta gehiago dira, behiek ere parrillak erabiltzen dituzte. Mekanizatzeko aukera gutxi daude, mendi hauek mekanizatzeko aukera gutxi daude, traktore handiak behar dira, kostu badaka, iratzea biltzeak, eta erosoago eta merkeago gertatzen da, lastoa ekartzea kanpotik. Horregatik asko orain, abandonatuta daude. Hau ebakitzen da, troxu hau, eta hemen beste pixka bat. Eta hemen jontzeko guztia, abandonoan dago. Iratzetoki horitatik, otagiak bihurtzen ari dira, eta suzesioa guztio dakaizute zein dan. Horren suzesioa. Putreek, leheno Iñaki gilpatu duen bezala, toki irekiak behar dituzte, egan ateratzeko. Animalia jan, tripa bete, eta ez badaka egan ateratzeko metro batzuk ezingo du bertatik atera. Eta ezin duen ez bertatik atera, ez da bertara jeisten animalia jatera. Iratzetoki horiek guantxe da garaia, teknikariek eta arduradunek eta politikariek eta zerbait egiteko, zen milaka urtetan, hemen esaterako, arrespilak, toki guzti horietan, arrespil horiek dira guaindala 3000 urteko artzaintzaren adierazgarriak. Arrespilak egiten ziren toki irekietan, justo putreek behar dituzten toki horietan. Mendibizkar guztiak garbi zeuden. Orain mendibizkar guzti hauek, basoak, sastrakak eta basorantzako suzesioak hartzen ari da. Eta orain, milaka urtetan mantendu diren larre batzuk mantentzeko esfortzu txiki bat egiten ez bada, guztia baso bihurtuko da. Putreek ez dute izango nun jetxirik. Nire osabak putretaz aipatzean, esaten zuen, bai, lehen garai batean, oain dala 50 urte, baziren putreak eta baziren arranoak. Eta arranoak erbiak jaten zituen hemen, arrano beltzak. Orain ez da arranorik, putreak badaude. Bueno, mentxe bukatuko dut, Iñakik ja toke eman diteta.